Kaixo, ni Maiale naiz, eta, bueno, sextakoa naiz arren, orain Santurtzira etorri naiz bizitzera, eta Berbalagun proiektu honetan parte hartzea erabaki dut. Batez ere, euskara erabiltzeagatik. Eta pozik zaude, Berbalagunen parte hartzen? Bai, oso pozik. Nire helburua zen erabiltzea, ze konturatu naiz, denbora pasa dela eta galtzen dudala maila, eta hitz egiten dudanean kostatzen zaidala gauzak esaten, eta ez naiz moldatzen lehen egiten nuen moduan. Eta horregatik praktikatu nahi nuen, eta hau aukera ona iruditu zait. Badakizu orain jende asko dabilela Berbalagunen, baina beste hainbeste beti dabiltza parte hartuko, ez dut parte hartuko, zuk esango zeniek. Bai, nik argi eta garbi animatzeko, euskara titulo baino gehiago badela, eta erabili behar dugu. Eta orduan, pizkanaka zabaldu behar dugu batez ere ezkerralde honetan, entzuten eta hitz egiten. Eta gu hasten bagara, igual jende gehiago animatzen da, eta jende gehiago izango gara, eta animatzeko dudarik gabe, eta gero jende pilo dago, oso jende jatorra, eta gure hobbiak konpartitzeko ere badago hor aukera bat, eta euskaraz. Ni gomendatzen dut hau. Oso ondo.